Eta gero, herri mailan, zelau arloetan eta ikusi duzu Andraskoaren presentzia edo zera izan dela gehien, ez da? Oso handiz. Gizonape bai, kultura taldeetan, Elixan... Elixan, badauzle gizonape, eta oin gehitxua bai, egon da hor, sasoi bat, Andrasko bakarri egon direla, garbitxu eta ragauzek, Andrasko kontu eda beti. Euriz jagoten dabe, gero, zepil pasa edo dana dalako gizon, baina ardurie benetan, Elixaren ardurie gaur egun, herri honetan bintzet, Andranana da. Gero, hor da beste talde bat, emakumen talde bat, antzerkizek etitzen da bezainak eta antolatzen da bena, koruen be, gizonak egon badauz be, horren Andrak eukin da itzelesko pixua ganera zuzendarizek edo organistak eurek izen diez, Andrak izen die, ni dantza taldekunaz, usturiko irrintzalei dantza taldekue, eta hor neskak presentzia handiz edeko, Andrasko presentzia handiz edeko, mutilipe bai, baina dantza urtietan izen gara arduradunek emakumeak.